Kaixo lagunak, gaur Scratcheko bigarren bideoa ikusiko dugu. Scratchen nola sartu eta ze atal dituen, nola funtzionatzen duen eta bar. Lehenengo gauza, Scratch idatziko dugu gure bilatzailean eta lehendabiziko estekan sartuko gara. Nire gomendioa markagailuetan gordetzea da, izartxo honetan klik eginez. Orain, izena oso luzea denez, bakarrik Scratch jarriko dugu eta sakatuz, gordeko zaigu. Orain, besterik gabe hemen geratuko zaigu, orduan, zuzenean hemen klik eginez, Scratchera joango gara. Behin Scratcheko webgunean gaudela, saioa hasiko dugu. Hemen, iniziar sesion, klik egingo dugu. Niri hemen ja gorde zait aurreko egunean sortu nuena, baina bestela, oroitu zaitezte ze izen eta ze pasaritza idatzi zenuten, eta idatzi eta iniziar sesion sakatu. Eta horrela, barruan gaude. Ikusiko dugunez, baditugu atal desberdinak webgune honetan. Lehendabizikoa krear izango da gu geuk jolasa sortzeko. Explorar atalean berriz izango ditugu munduko edozein pertsonek sortutako jolasak, ikusten duzuen bezala animazioak, arteak, musikarekin lotutako ekintzak, historiak edo tutorialak.